Orohar hitzarmen kolektiboa enpresa buruen eta langileen ordezkarien artean sinatutako akordioa da. Hitzarmen kolektiboaren bitartez lanaren eta produktibitatearen baldintzak erregulatzen dira, baita laneko erlazio indibidualak eta egonkortasun laborala ere. Lan ordutegiaren iraupena eta aparteko orduko kopurua hitzarmenean edo kontratuan sinatutakoaren arabera ezarriko dira. Langileen parte hartzea enpresan langileriaren ordezkarien eta enpresako komitearen bitartez egituratzen da. Ordezkariak eta komiteak langileek aukeratzen dituzte era demokratikoan eta langileen estatutuaren bigarren atalean esaten denari jarraikiz. Atal horretan, ordezkarien eskubideak eta langileek enpresan bilerak egiteko dituztenak zehazten dira. Negoziatuko den hitzarmena lurraldearen zabalera edo zabalera handiagoa hartzen duenean, sektoreko sindikatuak dira langileak ordezkatzen dituztenak eta sektoreko enpresaburuen elkarteak enpresaburuak ordezkatzen dituztenak. Dagoeneko onartua eta sinatua dagoen hitzarmen batek balioa izan dezan, derrigorrezkoa da idatziz prestatzea, erroldatzea eta Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratzea.